16. mendearen hasieran gaude. Espainiako errege katolikoek, Isabelek eta Fernandok, Nafarroa konkistatzeko asmoa zuten aspaldi. Urte haietan, Nafarroan gerra bat egon zen, eta erresuma oso ahul gelditu zen. Hori ikusita, Fernando katolikoak erasotzeko momentua ailegatu zela erabaki zuen. Ejerzito handi bat egin zuten, 15.000 soldadukoa, eta erasotzeko prestatu ziren. Nafarroako erreginak ez zuten hainbeste soldadu eta arma, eta ezin zioten halako ejerzito handiari aurre egin. 1512ko uztailaren 19an, errege katolikoaren ejerzitoa Nafarroan sartu zen, eta inbasioa hasi zen. Poliki, Nafarren gazteluak errenditu ziren. Haien artean, Amaiurkoa. Nafarroako erreginak oso ejerzito txikia zuten, eta ezin zuten beren burua defendatu. Nafarroatik joan ziren, eta Frantziara pasatu ziren. Espainiako errege katolikoak Nafarroa konkistatzea lortu zuen. Baina bitartean, Nafarrak ejerzito bat osatzen hasi ziren Frantzian, beren lurraldea berreskuratzeko. Ejerzito Nafar hau, Frantziatik sartu zen, baina Espainiatik tropa gehiago bidali zituzten, eta azkenean Nafarren ejerzitoa erretiratu zen berriz Frantzia aldera. Fernando katolikoak tropa Nafarrak bueltatu baino lehen, Amaiur sendotzea erabaki zuen. Horretarako, gazteluaren inguruan harresi handiagoa eta gogorragoa egin zuten. Iruñean ere, defentsak sendotu zituzten, eta gaztelu berri bat eraiki zuten. Iruñeko gaztelu plazan egin zuten gaztelu berri hori, eta horregatik hartu zuen izen hori. Hurrengo urteetan, Nafarroako erregina Frantzian laguntza bilatzen aritu ziren, beste ejerzito handiago bat osatzeko. Bitartean, Fernando, errege katolikoa, hil egin zen, eta Carlos Lehenengoa Espainiako errege izendatu zuten. Poliki, Nafarroako erregek ejerzito bat osatzea lortu zuen, eta 1521an, ejerzito hau, Asparrotz komandantea buru, Nafarroan sartu zen Frantziatik. Herri askotan, jendea Nafarroako erregeren alde altxatu zen. Espainiako erregeren ejerzitoak atzera egin zuen, eta herri askotatik erretiratu egin zen. Azkenean, Noain herriaren inguruan batalla handi bat egon zen. Espainiako erregeren ejerzitoak 30.000 soldadu zeukan, eta Nafarroako erregeak 8.000 edo 10.000. Indar diferentzia ikaragarria zen, eta Nafarrek galdu egin zuten. Azken tropa Nafarrek Amaiurrera ihes egin zuten. Espainiako ejerzitoko soldadu batzuk Amaiurko gazteluan zeuden, baina Nafarroako ejerzitoak gaztelua berreskuratu zuen. Espainiako erregeren soldadu hauei joaten utzi zieten, baina berehala ejerzito handi batek Amaiur inguratu zuen, eta Nafarrak hortik ezin atera gelditu ziren. 10 hilabetez erresistitu zuten, baina azkenean etsi zuten eta errenditu. Hasieran gutxi gorabehera 150 soldadu Nafar zeuden, eta azkenik bakarrik 39 geratu ziren bizirik.
Espainiako soldaduek preso hartu zituzten, eta egun batzuk geroago, lehergailuekin gaztelua erabat suntsitu zuten. 1922an eraiki zen Amaiurko monolitoa, Nafarroaren independentzia defendatu zutenak gogoratzeko. Horri esker, orduan gertatutakoa, gaur ere gogoratzen dugu gure historia, nondik etorri garen eta zer garen.